Kaixo lagunok, gaur izerdi patxetanen arraunaren mundura begira jarriko gara. Izan ere, marka guztiak hautsi dituen kirolaria dugu gurean. Zehazki, Gorka Aranberri patroia. Aurten, Eusko Labeliga eta Kontxako bandera irabazi ditu laugarren urtez jarraian, kasu honetan Urdaibai taldearekin eta bigarren urtez ligako patroirik onena izendatu dute. Marka historikoak gainbegiratuz, Aita Manuelen pare jarri da Kontxan, 9 bandera erdietsita. Goazen bere balentriak gertuagotik ezagutzera, introa sartu eta has gaitezen izerdi patxetan. Bertatik eta bertarako. Bueno, Gorka Aranberri, lehenek eta behin, nola zaude udain mugitu eta arrakastatxu baten ondoren? Ondo, nik uste ja gauzak baretu diala, ja temporada desente pasa liga bukatu ginunetik handa, nik uste ja danok lasaitu gala pixkat eta asimilatu duna lehen urteko temporada nolako izan zen. Eta orain lanera buelta gainera? Bai, hori lehen hori bai, udaran azkenian gu ez gea profesionalak eta arraunaz aparte lan maite dugu eta hori ez da urte guztin beste edozein langile bezala jarraitu behar izan dugu. Dana dela asko aldatzen da eguneroko da lehiaketa garaitik, lehiaketatik kanpo ez daudenera alderatuta? Ez, egile esan guain lasai gaude, entrenatzea eta jumerrik ez da gaulako, baina gero nire kasuan mintzat egunez eguneko ez da asko aldatzen. Lanean berdin etorri bizarete dugu, gero bai izaten diena da, baina arte bermea jun etorri horiekin berra, entrenatzea juteko uretara, eta bestik ez da aldaketa hondik izaten. Bueno, pixkanaka ja zure ibilbideari helduko diogu eta azken urtei erreparatuz gero, begibistakoa da lorpen oso garrantzitsuak lortu dituzula zuk eta zure taldeak kasu honetan Urdaibaiek, baina aurtengo nagusitasuna inoiz baino handiagokoa izan da, Gorka. Non dago sekretua? Ez dakit, sekretua azkenean lanian dagoela uste, eta hau ez da izan ikustete urte bateko fruitua, azkenen gu ja 3 urte egin zen kasi arraulari berdinakin, urte batetik beste izan ditugun pare bat baja ontsi titularretikan beste bi arraulari honekin ordezkatu ditugu, eta nik uste hori izan dela sekretua. Azkenen dinamika on bat hartu ginen lehenengo urtetikan, eta urtean ikusi da. Dinamika horren goieneko puntua, azken baten. Nik uste hori izan dela gakoa. Eta nola bizi izan duzu barrutik evoluzio hori? Espero zenuten urte hasi aurretik horrelako nagusitasuna izango zenutela? Ez, intentzioa aurreko urtea halako izan balima da, bai, intentzioa ala izaten da aurreko urtea mejoratzea, baina, bueno, nik uste hankak lurren jarri eta nik uste arrolarik oso lan txukun nahi duela negun egutikan, eta bai ikusi dela estropa dabietan, igual hainbeste uretako ordu sartu gabe, garaipena lortzen ibili gala, eta itxura txarratzek gala udara. Baina udara beste kontu bat izatea, benetako kompetizioa azteanen, horrela gutxi behar zure benetako maila zein da, nik uste da ziretikan oso ondo demostratu deula, indartsuenak ginala, eta hortxe da, lortutako garaipen kopurua, eta askotan nola irabazi dune bai. Itzalpean indako lan horrez gain, suposatzen dut, taldea motibatzea hainbeste arrakasteren ondoren ere, erronka potolo bat izaten dela. Nola lortzen da pizgarri horiek bidaltzea taldea motibatu gertetzeko lehen momentutik? Bai, zuk esan dezu bezala, jendeak ez du askoi pentsatzen horta, baina asko irabazitako talde baten motivazio extra hori bilatzea nahiko zaila izaten da. Gehiago gaina, temporada bate bukatu eta hurrengoan zerotik haste zanen. Zu berriz CPAG eragazun pagatu berra, berriz maila hortara itzultzeko, oso gogorraitea. Baina arraularik humiltasun hori irakutsi be, berriz zerotik hasi eta goiko puntu hortara iristeko. Eta taldearen gestioazuk nola daramazu? Patroi izan da, hori da funtsezko gakoetako bat, ez? Nola egiten da taldeko arraulariak kontzentraztuta eta beti lehiatzeko prest edukitzeko? Bueno, hori azkenen baten ez da nire
nire lana bakarrikan. Entrenatzaileak iten du hor lan zikina eta lan zaila. Hori da gehi batek kostatzeana, arraunlarik urte guztien motibo eta mantentzea. Behin auretara sartze zen, ja lan hortan zentratzea zea, baina, bueno, arraunlarik gogotxu etortzea entrenatzea eta astez-aste mejor hori nabarmentzea hori iten da zaila. Eta Gorka, zure esperientziatik pixka bat, zer ezaugarri eduki behar ditu patroion batek? Nik uste, azkenen kumulua dala, danetik gan. Esperientziak emate izune lasaitasun hori, momentu bakoitzan, ez dakit, alde batea o bestea jokatu esperientziak erakusti izune bide hori, eta hori urtea bakarrikan emate izue, hori ez da, lehenengo urtetik gan lortzerik, eta gehien bat hori, taldea ondo ezagutzea, pixkate arrolaria motibatzea, eta ez dakit, lider bat ezela jokatzea, azkenen traineru batek agindu behar du, eta beste arrolari guztik horrei segi behar dira. Ondo gaizki, behintzate batek agindu eta horrei jarraitu hartzea. Bestela, hor, 14 buruak gauza ezberdina pentsatzen azteianen, horrazten da pixkate segundua galtzen hortxe aztezea, eta ez hor zentratuta eramatea hori da garrantzitsua. Bueno, esan bezala urte oso hasi eta buka paregaba izan da Urdaibaina, eta gainera, normalean arraunlarien egutegian gorriz markatuta dagoen Kontxako bandera irabazita nolabait denboraldiari ginga hori jarri zenioten. Eta gainera, unkituta ikusi zintugun behin garaipena lortuta. Zer sentitu zenuen, Gorka? Bueno, azkenen liberazio puntu bate bai, baina ordurako liga matematikok irabazita genekalako. Eta bai, azkenen 3 txapelketak irabazi, liga ja matematikok irabazita eta Kontxa irabaztea, azkenen aurreko urte hasieran jarritako helburuak betetzea zekarren horrek, pertsonalki nire 9. Kontxa izan zen, eta horrek suposatzen duna, ez? Azkenen horren beste aipatu dan 9 Aita Manuelen garaipen horiek berdintzea, horire azkenen ez liberazioa, baina kontuatzea 9 ideala eta zenbat lan kostatu dan hori lortzeko, eta hor goran nire burua ikustea, azkenen orgullo badanetzako, ore badanetzako, eta momentu hori liberazio puntu bat izatea, eta orduan etortzen eskizu familiekin galdituzun denbora guzti hori, eta urte guztian zehar dana ez talako arroxea kolorea izan, gora bera asko izan ditulako taldeak bai, normala dan bezala, geho jendeak ikusten du asteburutan telebistan ikusten duna eta Urdaibai askotan irabazten, baina astez-asteko lan hori gogorra iten da eta gora bera txua da. Esperientzia, gainera zuk esperientzia luzeko patroia zara, hainbat aldetan aritu zara aurretik, izan Zarautz, Orio, Santurtzi bera eta Urdaibai, nola ez? Zer ikasten duzu esperientzia bakoitzetik? Zer eramaten duzu izan duzun esperientzia bakoitzetik? Bueno, azkenen esperientzia teknikokiz aparte, nik uste psikologikoa dala gehien bat esperientziak lasaitasun puntu hori emate izuna, zure burua estu daunen, presiopean daunen, gauzak lasai hartzea, irabazte ez dezunean gauzak hobeto kudeatzea, edo taldea batxe bat pasatzen nahi balima da, hori ondo kudeatzen eta ondo pasatzen jakitea. Beste askotan, esperientzia gutxiagokin, igual nire burua estutu eta horrek beste bide txar batetik eramaten zaitu, eta azkenen temporada hortziak jute zaizu. Baina nik uste esperientzia gori erakutsi ditela, gauzak lasai hartzen, gauzak relatibizatzen eta hotzen pentsatzen da, nik uste horrek esperientzia gori erakutsi ditela. Zuko ere gainera beste hainbat elkarrizketatan aipatu izan duzu arraunak nolako esfortzu eskatzen duen, itzalpean zen lan egiten den, eta hori arraunlari denetan, arraunlari denen hitzetan dagoen zerbait da. Benetan da arrauna horrelako kirol saiatu batik bat itzalpeko lan horri dagokionean? Bai, azkenen ez dezu beste kirol batekin konparatu behar, futbola, profesionalak dian kirolarikin ezin konparatu, ze
nik esango nuke arraunlari neuneko 95 gorak lan aite deula. Edo ikasiten du, edo beste zerbait egiten du, eta arrauna da egunan aktivitateko gehigarri bat bezala. Eta fizikoki esfortzu handia eskatzizuna, egunen zeharre lan fiziko baten bali mazabitza eta entrenatzea jumar bali mazu 2 edo 3 orduko entrenamendu bat itea, suposatuko zumezela hori egun batean igual indezakezu, baina urte guztintzear, neke oso handia pilatzen da, bai fizikoki ondo jartzea, baina psikologikoki gehien bat, ordu asko dialako, lan fizikoaz aparte, entrenatzen eta gaina entrenatzen ez zauden momentu horietan, egon behar dezu pentsatzen, elikadura aldetikan ondo zainduta egon behar dezula, igual zure bikoteakin edo umeakin igual kalea junda pasatzen ibiliko zinaken, biziketan ibiltzea ez dakin jungo zinaken, igual etxean gatu behar dezula deskantzatzen larun bat goizetan, arratsalen estropadak azulako, eta horrelako mila gauza, azkenen gorra iten dutenak. Eta hori dena nola eramaten da, esan nahi dute lana, arrauna bera, familia, bikotea, hori guztia nola eramaten da? Ez dakit, eraman egiten da. Bakoitzak bere etxean aldun bezala, eta aldun toki guztitara aldik eta ondona iristen. Egunako 24 ordu bazka, eta artean lo egin behar dezu, lan egin behar dezu, entrenatu egin behar dezu, familiak egin behartzea, denbora hori beste gauza askotan bezala alik eta ondonak kudeatzen eta alik eta toki getara iristen, naiz eta denbora ikestun ematen. Orain pixka bat egunerokotasunari edo aktualitateari lotuta ematen du zure erretiroa geroz eta hurbilago dagoela, beste elkarrizketa batzuetan ere aipatu izaten duzu, hasten duen guztiak amaiera bat baduela ere bai. Zer sentitzen du batek guztia pixkanaka amaierara iristen dijoala ikusten du ez duenean? Azkenen ez da pentsatzen noiz izango da amaiera hori. Badakite noiz bukatu beharko dula, baina esati zutena. 20 temporada bukatu eta beste berri bat astera dijoanen, pixkate eta jagotzian zeuden da hotzean pentsatzen zunen, pixkate jarri behar dezu balantzan ze arraunak ze ematen dizun, ze kentzen dizun, dana balantza hortan jarri, eta hor behiratu behar dezu, arraunak jarraitzea pena merezi duen edo ez. Eta nik uste azken urtetan pena merezi izan dula, ez bakarrikan maitzaldetikan oso nahi izan dialako, danetikan gozatzen nahi izelako, eta nire pertsonalki honite itelako. Azkenen kirolaria naiz, baina zure bizitza zeratik batea eta eskapeko toki bat balin bada, zure estresak eta horre bideratzeko toki bat balin bada, netzako oso ondo etorri zait, txiki-txikitatik anin izan duten zerbait da, eta asko disfrutatu dut eta ala jarraitzen dut. Eta atzera begiratuta bat jabetzen da lortutako guztia, ze kirolari asko hori gertatzen zaion zerbait da. Pixka bat, behin bere kiloa utzitakoen jabetzen da lortutako guztiaz. Hori da zure kasua, ondik asimilatu duzu dela ez? Ikusten dut nik ze lortzen nien izen, eta nik uste behin ja deziditzezunen zure kiroli bilbidea bukatzea eta beste zerbaiten azte zanen, edo edade pixka dakasunen eta atzea begira jartze zanen, eta urte batzutako estropak eta ikuste dituzunen, konturatuko zea orduan, lortutako ura ze polita izan den, zemat kostatu dane bai, eta orduan izango nik uste gozatzeko momentu honena. Pixkanaka amaierara iristen goaz da egin beharreko galdera gorka. Santurtzira Iker Zabalaren eskutik iritsi zinen, ondoren baita Bermeora ere, orain Oriora ere bai? Ikusiko du, nik uste aukera ona izan litekela, azkenen ni bilatzen nahi zen zona konfortetik gertu dagoelako Orioko kluba, bere garaian Bermeo utzinunean bai, momentu hortan gorputzak eskatzen ziten edo familiak eskatzen zian gauza bat izan zen Bermeotikan etxe inguruko talde batea tortzea, eta talde punteroa izanik Orio bat, bere garaian ala izan zen, klub egokina beha izan zen, eta nik uste bain
eta berdina eskatzea itela, azkenen ordutikan, 2016-tikan, honea, familia asko onditu da, irume dazkat, eta lanare bai etxean gertuago egiten dut, baina azkenen etxe inguruan orduak gehiago aprobetxatzeko eta gehiago aportatzeko toki ona izan liteke hori. Amaitzeko eta azkena Gorka. Orain badirudienean Bermeoko aroa dagoeneko itxi duzula, zein mezu helaraziko zenioke Bermeoko zalego osoari? Bermeoko zalego hori, oain arte bezala, bultzatzen jarraitzeko. Bermeo beti izan da goian egondan klub bat, baina gauzak oso zailak izan dituen kluba. Beti eskatu zaiolako hor puntan egotea, eta nik uste eta azkenengo 20 urtetan demostratu dula hor puntan egoteko talde oso bat izan dela. Askotan esan izan zaio Bermeo hori ziklo baten amaira izango dula, baina beti egon da puntaren puntan, eta nik uste atzetik dauden babesleak eta lana egiteko dagoen jendea kontutan hartuta, nik uste berriro ere lanari behintzate garrantzia emate bali mazaio, berriz puntaren puntan ibiliko dela, eta hoxe, edozein lanetan bezala inorrez dela hemen ezinbestekoa, eta etortzen dela gogotxu etorriko dela, eta lanakin berriz emaitzak izango dela. Hauxe esan dana Gorka, mila esker guretzako tartetxo hartzeagatik eta segi arraunaz gozatzen barrutik ala kanpotik, bale? Hori da, eskerrik asko, zuei.